hemen txingudietan larun, horrelakorik ez dago inun. Mendi berdeak batetik, itxasurdina bestetik, ondo jarrita zaude zu Irun. Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri. Ai, astuta nago. Nola da nire izena? Kirri? Pirri? Tirri? Zirri? Mirri! Banekien, baina inda polita, izugarri gustatzen zaiteta entzutea! Atención, atención! Listo dago txiribiton! Eguneko gala ematen du, aizue, dotore, etorri zarete, bai jauna, nik ere elegante jartzeko gogoa daukat. Soineko ederra hau jarriko dut, begira, polita da ezta, Gustatzen zaizue? Bai? Kontxo polita da, aizue baino, ximurra dago? Ai ama, aizue nik abezin dut jarri, Ke ba? Ai, erridikuloa egingo dut. Badakit. Pepillo! Ekarri plantxa! Kaixo Irun. Nagusi, etorri gara Arantxa. Ze Arantxa? Ipurdiko plantxa! Ara, Pepillo, utzi txiste txarrak alde batea, eta hasi lanean. Hala, probatu. Ai, Pepillo, baina, kendu nire soineko derra gainetik, eta utzi bere lekuan. Ai, ara, probatu plantxa, probatu baina plantxa. Ya ba. Pepillo, baina papua. Tratatu ondo nire soinekua. Ai, ara plantxatu behar den moduan, begira. Ikusti eta ikasi, Poliki. Gainetik, bai? Eta bukatzean ez du ximur bakar bat ere ikusi nahi. Bai, nagusi. Ya ba.
Eskerrik asko! Eskerrik asko! Nagusi, ez daukat zimur bat ere? Ba, zurekin bukatzen dudanean, ipurdian ez zaizu ximur bakar bat ere gehatuko. Etorri honean! Lagunok, zuen buruak ilustratzeko, euskal musikari buruzko hitzaldia emango dizuet. Beraz, belarria eta adimena prest? Lasai, lasai, ez dizuet egundoko plastada sartuko. Ez, hitzaldi praktikoa egingo dut. Aurrera, nirea zapatak! Barkatu txirrizpio, baina gu ez gaituk ire zapatak. Nire zapatak ez, nire azafatak. Ea, eskatutakoa ekarri duzue? Txiribiton, euskal musika entzutera etorri gera eta ez txistorra eguna ospatzera, Eskerrak. Tira, hasi egingo gara. Ea, zuek ezagutzen alduzue Erramun Martikorena kantaria? Ai, Urepeleko artzainari eskinitako kantu arekin egin zen oso ezaguna. Nahikoa, Mirri eta Txiribiton, hori ez da Erramun Martikorena, Kontxo! Erramun Martikorena ez, bama familiakoa seguru, ni bizi naiz baserrian animalien erdian, niegona. Tira, hasta kirten alenak, jarraitu egingo dugun, tira. Euskal musikak, gure herriak, ahots unibertsal asko eman ditu. Adibidez, Mikel Laboa. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Mirri eta Txiribiton! Oh! Bela txirri, unibertsalak esan duk, gudakigula, Mikel Laboa euskaldun petoa duk. Autoktonoa. Tira. Macarena. Tira, jarraitu egingo dugu, barkatu. Ezagutzen alduzue Benito Lertxundi? Orioko bardoa. Bai. Noski, nork ez du ezagutzen? Lertxunditar Benito, kantauriko lorito. Munduan etzaok, Benito Lertxundi ezagutzen ez duenik. Ez da Txiribiton? Ea ba, jartzazue Benitoren kantu bat, bere ahots sakon eta ez dia entzuteko gogoa dut eta. Ja. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Mirri eta Txiribiton! Ezinezkoa da! Nik ezin ditut bi haue gobernatu! Beraz, txirri! Ez egin konformatzen, beti purrustaka. Kontxo,
nik euskal musika ganorazkoa entzun besterik genuen, nahi? Hori besterik ez? Ba, sentitzen diat, ganorazko disko guztiak, katu lapur batek eraman ditik. Moro katua! Bat badugu morodu izena, burutik oinetara beltz-beltza dena, baina beltzagoa du ark bere barrena, odolor dezdu noski zainetan edena, katu gaiztoena, zikoiz maltzurrena, bekozko zekena, aldun okerrena, ongi egin ta txarki hartzen duena. Ongi egin ta txarki hartzen duena. Katu xar bat badugu, morodu izena, burutik oinetara, beltz-beltza dena. Katu xar bat badugu, morodu izena, burutik oinetara, beltz-beltza dena. Mujer, si puedes tú con Dios hablar, pregúntale si yo alguna vez te he dejado de adorar. Y al mar, espejo de mi corazón, las veces que me ha visto llorar, la perfidia de tu amor. Te he buscado donde quiera que yo voy y no te puedo hallar. ¿Para qué quiero otros besos si tus labios no me quieren ya besar? Y tú, ¿quién sabe por dónde andarás? ¿Quién sabe qué aventura tendrás? Qué lejos estás de mí. ¿Para qué quiero otros besos si tus labios no me quieren ya besar? Y tú, ¿quién sabe por dónde andarás? ¿Quién sabe qué aventura tendrás? Qué lejos estás de mí. Qué lejos
escas de mí. Riau. Felipe nagituta dago oso eta bugia guztiak kamustu zaizkio. Eskerrako lio potolo eta korrosibo ekarri dudan. Honekin Titanica ere berriz martxan jarriko nuke. Banoa, Felipe, banoa! Doña Moño, iritsi da Euskal Herriko emakume zuzen eta xorrotzen da. Ea ba, haizun eskato, bibotea ondo afeitatuta etorri behar da, Puñeta mendieta, igotzazu brogeta. Baina ze mania sukia, kentzazu sudurretik mukia. Ai, hau sufrikarioa. Te pixka bat edango dut, Bai. Zer da? Hau? Olio industriala. Nork utzi du pozoi arriskutsu hau hemen? Nor izan da? Pepito. Azeizen itxusia. Ez dakit norden, baina bere ala enteratuko naiz. Eta txiki egingo dut! Aupa Logroño eta viva Doña Moño! Aupa Launo! Aupa, nire izena entzun dut, eta hemen gara. Aurri dutarra galdera bat, gustatzen altzaizkizue goxokiak? Seguru? Ba, ederki baizue guri ere bai, baina batez ere peli-peri. Eta beraz, jaten eman behar dioten bi lehiakide behar ditugu. Ia, gure lehiaketa handia antolatzeko. Zera gunpilua dugun irunen. Izena bizena jakingo ditugu, oraintxe bertan. Ia, lehenengoa zein den, hau xebea, isiltasuna mesedez. Unai Rojas! ¡Aupa, Unai! Oida, estilo, amotel! Ederki, itxizea! Arratsaldeon, Unai! Arratsaldeon! Arratsaldeon. Oso ondo, Unai, zenbat urte dituzu? 5. Ederki, eta irabazteko asmoarekin zatoz? Bai. Bai noski, ederki bat txaloa momentuz! Oso ondo, orain gure lehiaketako bigarren partaidearen izena ezagutuko dugu. Hementxe bertan... Maialen Ramos! Arratsaldeon, Maialen. Arratsaldeon. Ez begiratu ikara aurpegi horrekin, nien ezkagu zai. Ja. Bale? Bizikletara mateko asmoarekin? Bai. Oso ondo horrelako jendea behar dugu hemen. Oso ondo, Maialen eta Unai ezagutzen ditugu, eta orain gure lehiaketa antolatzeko pixkat entrenatzea goaz. Gero arte lagunok, aio! Agur! Guazen! Arazo larria daukat. Medikuak dioenez, anestesia daukat. Bakizu ezaren anestesia? Gauzak ahaztu egiten zaizkidala. Zertaz ari nintzen? Berdin dio. Animaliei buruz hitz egingo dugu gaur.
bada animalia bat, lau hankatan ibiltzen dena, bi adar izaten ditu, eta esnea ematen du. Zein da? Beia, estupendamente. Eta beiak honela egiten du. Nola egiten du beiak? Hori barajan ari denean musean bestela, ez? Ea, beste bat. Bade beste animalitxo bat, haure lau hankatan ibiltzen da, bustana du, noski, belarri finak, eta txuri beltza denean, pintxo deitzen zaio. Ze animalia da? Hori ze, batxakurrak horrela egiten du. Ze, berriro honestu naiz? Nola egiten du batxakurrak? Ez dakit, beste bat, Beste animalia hori, lau hankatan ibiltzen da, bustan ere badu, belarriak ditu fin-finak, eta lapur gaiztoa bihurtu da, moro du izena, zein da? Eta nola egiten du katuak, holaxe! Aixue, mesedez, nola egiten du bakatuak? Jopelas, zue ezautin joiz konforme migrirekin, beti migriren kontra, beti burrustaka, zuek txigriren kuadrilakoak zarete. Baina zue, onartu beharko du zue gutxenez, elefanteek honela egiten dutela, Bai. Bai. Tira. Berdin dio. Bada beste animalia baino gehiago, piztia da, izugarria potoloa, babarrun jalea. Izketan egiten du beti, turuta baten laguntzaz. Basurde horrek izena du, txiribiton! Eta baldak izuen nola egiten duen, aserretzen denean, Zer, mirri? Eta orain txirri izena duen animalia batek nola egiten duen entzun nahi aldok? Ez babolio, anestesia zaukeat, astu ingo litzaidak eta, ez merezi? Anestesia ez, moter, amnesia. Baina, ara, txiribitonetan ni, seguru gaude, badakiala beste abere honek nola egiten duen, ara pistak. Narratz keritan dabil, egun eta arratz. Ze abere da? Ze abere? Narratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Lapurkatxa paparrea gozaritakoak. Tutu xulota sartuta zelanitakoak. Atzazalak berde Pastirinarena horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Narratz, narrazkeria nahi, egun eta arratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu.
batek bilantxo bat ditu. Lehenengo xikindu eta ondoren garbitu. Lapurkaia paparrea, Gosaritakoak, putzu xullota sartuta, zeloinetakoak, atzazalak berde, plastilinarenak, horrela ibiltzen gara umeri gehienak. horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Narratx, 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 nabil, narratx, narraxkeria nabil, Legun eta arratx, ni bexalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo xikindu eta ondoren garbitu. Ni bexalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo xikindu eta ondoren garbitu. Ikaragarriaren txanda. Ederki baizuela unok gogoratu, lehiaketaren helburua simplea da. Peri goxokia jaten ematea eta zenbat eta gehiago, ba hobe. Lehenengo goxoki gorria hemen daukagu, horretan saiatuko da Unai Rojas, 5 urte dauzka, Irungoa da. Ikastolan gustokoen duen ordua, noski jolastokia. Eta monaren baserria guztua juten da, bertan txakurra hundiak, txikiak, oiloak eta animali asko bai ditu. Beraz, momentuz, zorte hon, Unai eta Txaloa beretzako. Primeran eta ona hemen gure lehiaketako bigarren partaidea Maialen Ramos, 8 urte hemen bertakoa Irungoa. Zaletasunez beterik dago neskatil hau. Saskibaloia, musika, zaldian ibiltzea, oporrak lumbralesen eta agredan pasatzen ditu, eta bai gurasoak eta bere adiskide guztiak agurtu nahi ditu. Txalo hau, beretza! Oso ondo, eta gure lehiakideak ezagutzen ditugu, baina orain gure izarra hundia falta da. Gure izarra hundia eta gure izarra azkarra, Felipe! Ja, eskarra etortzen den. Bai, badator! Oso ondo, Felipek bere leku hartuko du, eta Unai, zu goxokin gorria zara, beraz zure xestoa gorria da, bai? Eta goxokiak ere gorriak, beraz, 12 dituzu, gogoratu, banaka, hasi nahi duzunean, ia ba! Lekutikan, hori da, mugitu gabe, hortikan, ia ba, hau da, gitarra mote delene! Ia ba, Unai, animo, lasai hartu eta punturi hori piztu pizkadat, Oso ondo, Unai! Ia ba, haupa, Unai! Animo, azkeneko bi aukerak! Eta azkena, ia ba! Unai, zure txanda bukatu da, oso ondo egin duzu, primeran! Ederki ba, Unaien txanda bukatu da, eta orain Maialenen txanda da. Maialen, lasai, badakizu zure lekua zein da, kontuz. 12 dira guztira, ez galdu bat ere, bestela. Eta 1, 2, 3, hasi nahi duzunean. Oso ondo! Bi, neska! 3, oso ondo! Primeran, baina nazte punteria! Ja bau? Oso ongi! Aupa, primera naiztean, Maialen? 7! Ja ba? 7! Ja bau? 8 guztira, oso ondo! Lehiaketa bukatu da! Oso ondo aritu zarete! Ederki ba! Bueno! Ikus dezagun ba nola geratu dan, puntuaketan diferentzia hundia geratu zaigu, Unaiek bat sartu baitu eta Maialenek berriz, 8, beraz gaurko garaia garbi dago, Maialena, zoriona! Zoriona, neska, zoriona! Unai ez zaigu etxera eskutsi jungo, izan ere, CD erreproduktore hau beretzako data, zorionak, Unai! Oso ondo, eta Maialenek saskibaloi jokalerik trebea dela erakutsiz, bizikleta ikaragarria emango du opari, eta zuen txalo ikaragarria. Oso ondo, zorionak! Zukatera goaz, gero arte lagunak, Unai! Non dago, Pepillo muturtzikin hori, non dago? Nolakoa da Pepillo hori? Guapoa ala itxusia? Eta kapela du?
Eta ze kolorekoa da? Eta ze koloreko kamiseta du? Nola? Eta prakak? Deskribapen zehatza egin didazue. Orain bai, orain berehala harrapatuko dut. Aupa Logroño eta viva Doña Moño! Pepillo! Pepillo! Iritsi da Felipe, triki-traka, triki-tron. Iritsi da Felipe, triki-traka, triki-tron. Beti pozik da irribarrez, beti lertu beharrez. Iritsi da Felipe, triki-traka, triki-tron.
Iritsi da Felipe, triki-traka, triki-tron. Iritsi da Felipe, Triki-traka, triki-tron. Beti pozik ta irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, Triki-traka, triki-tron. Iritsi da Felipe, triki-traka, triki-tron. iritsi da Felipe, Triki-traka, triki-tron. Beti pozik ta irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, Triki-traka, triki-tron. Aske zeuden ardi batzuk gorotzez bete eta utzi dute trenbidea. Eta nik jaso behar izan ditut kakatxo guzti hauek. Kakatxo guzti hauek nik jaso ditut. Gutxienez orain Felipek ez dauka istripu bat eukitzeko arriskurik. Aupa Logroño eta biba! Biba! Aizue, geltoki oso amiatu dut, eta ez dut Pepito deabru hori aurkitu, zuek ikusi alduzu, Ai, egia esan korrikaldiarekin, erabat gozetuta nago. Ai, zer da? Txokolatezko bonboi goxuak, Ferrero Rocher! Beste bat hartuko dute, Ideia! Dirua? Dirua? Ideia! Beste bat! Dirua? Soka? Ideia! Garbiketa! Ideia! Partaidea! Bi handi, bi txiki. Zuek? Bai? Etorri! Txikiak, handiak, bai? Handiak. Bestia, hoi da! Txaloak! Ideia! Txukundu! Hartu! Galtzertinak. Ideia, gehiago! Miliki, fofito. Ideia, hartu! Tira! Dirua ez. Ideia, lehiaketa. Talde gorria. Bera, soka! Bera!
Talde gorrilla, talde beltza, bai? Ideia. Talde gorrilla. Ideia, talde beltza. Ideia. Lehiaketak, galtzertinak, aurtu. Sartu honen. Hemen, sartu. Pinta ere, sartu. Gelditu! Saiatu zu. Sartu. Hau da, konkursua. Ideia, animatu, konkursua, lehiaketa, txaloak animatzen. Kale gorria, hartu, galdetina, sartu. Ez, jarri beta, reposa. Sartu, pinta, oida, pintekele, abuela. Pinta, sartu, oida, jarraitu, men, oida, jarraitu, abuela, oida. Sartu, mete kolore, mendikan, talde gorria, animatu, oida. Sartu, oida, hemen oida, oida, animatu, oida, mendikan, abuela. Sartu, bestia, oida, sartu, oida, beste bat, bilatu. Ondo! Kendu benda. Aia! Sartu benda. Ideia, emaitza. Ideia, txaloak, beltza. Ideia, txaloak, gorrilla. Berdinketa ez. Ideia, soka, ekarri. Urbildu. Soka jarri. Urbildu. Ideia. Esain bat. Ideia. Empate magikoa, bai? Hartu bat. Osondo txuria, sartu. Oida. Oain, kolore berdina. Bai, atea. Kolore berdina, empate magikoa. Sartu, bilatu. Atera. Oi, erakutsi. Aurrea erakutsi. Pinta kendu. Empate magikoa. Berdinketa ez. Urbildu. Ideia. Bai? Magia banekien empate magikoa. Bai. Ai. Hau aginetako mina. Ai, deskalabrua, insurgentzia. Dentista prestua behar dut, dida. Arratsalde on, dama agurgarria. Hemen da zure Lancelot partikularra. Txirri oroiakile, sekulako sendagile. Segituan, azterketa sakon bat egingo dizut.
kontu honek ez dauka bat ere itxura honik, Pupu! Nire apuntea konsultatu beharko ditut, zaude, lasai. Koko! Mirrigoitia, superdoktore ospetsua. Agian auskultatuko bat zenit. Auskultak eta mirrianoa egingo dizut. Esan zazu A. A. Ederki. Esan A. Tartzan ematen duzu. Esan A. Orain Jeni. Esan zazu A. Ambulantzia presto daukagu. Eta orain bolum bam, bo! ¿Qué? Pilas! Bidikak ederki dituzu behintzat, Ba, txiriton bekarioarekin konformatu berko duzu. Ni apunteaz desordenatzera noata. Ai, txirri, mesedez. Hau txukunago behar da. Mesedez. Txukunago, eskozaz. Txukunago. Mirri utikan, alde! Honek beste zendagileak baino serioagoa ematen du, ezta? Kakalardoa, nik ez daukat katarroa! Ea, etzain zaitel berriro. Hori da. Talde lanean arituko gara. Ea. Esan zenbaki bat. Aita mairu. Hori precisamente ez. Esan beste bat. 27. Hau nik uste baino larriagoa da, beste zenbaki bat. Azkeneko aukera. 752. Ez, eta ez. Oso larria zaude, oso grabea. Utzi mirriri, medizina modernoa erabiliko dugu. Papeles, impiusiblea da horrela lan egitea, Agineko mina daukat, agineko mina! Agineko mina? Eta zergatik ez duzu lehenago esan? Txiribitonator? Arazoa Terminator!
Ta, zer, beste zeo zer behar alduzu, Pintxoak eta txirrikolak ordaindu inbiar dira. Agin izan zegoen. Ustela hemen dago. Okerreko aginatera dirazue! Zapaburu kriminalak! Tira lagunak, trikitra bukatu da. Zer moduz pasatu duzue? Bai, ez dute zer entzun, Zer moduz pasatu duzue? Ai, ene, aizue. Pepitxo, nik uste dut neska mutil hauek laguntza txiki bat behar dutela. Ederki, ia oengoan nola alteatzen zaigun, Zer moduz pasatu duzue? Ederki, baguk ere, ederki pasatu dugu, ez da, Pepitxo? Pepitxo, ez aldiezu gure adiskidei ezer esan behar. Aur lagunok eta laster arte! Trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Katxalin kirun jarun, katxalin harine, zenbana saltzen duzu dozena xardine. Hamalau marabegi prezio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, hartoa jaten zuen panderan bustite. Katxalin txiki txiki, katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau marabegi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi banoa aitzina. Katxalin txiki txiki, katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau marabegi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi banoa aitzina. Altza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.